Arratsalde on guztioi eta ongi etorri gaurko ekitaldira. Eskerrik asko bertaratu zareten guztioi eta eskerrik asko gure YouTubeko kanalean jarraitzen ari diren guztiei ere bai. Gaur, dakizuenez, errotei buruz arituko gara San Telmo Museo honetan. Agian danok edukiko dugu errotei buruzko ideia bat edo inoiz ikusi dugu eta badaukagu horri buruzko aurreiritzi bat. Izenburua Gipuzkoako errotak atzo eta gaur da. Eta hori da lantzen saiatuko garena. Alde batetik atzo, izango da Álvaro Aragonek egingo digune zera, hitzaldiaren lehenengo parte horretan, nik uste dut ondo ulertuko dugula bera entzun eta gero, errota ez dela eraikin bat. Errotak inguruko jarduera asko errotzen duela gure lurraldean. Orduan bere ikuspegi historikoa oso lagungarria izango da. Atzo hori azalduko digu Álvarok. Eta gero Alesek hartuko du hitza eta Alesek berak gaur eguneko ikuspegi orokor bat emango digu. Guzti hau kokatzeko, jakin dezazuen aurten lehenengoz egin dela Gipuzkoako erroten eguna deritzon ekimena. Ekimen honetan Gipuzkoako puntu ezberdinetako errotak balioan jartzea izan du helburu. Eta errota ezberdinetan datorren asteburuen jarduera ezberdinak egongo dira. Hurbiletik, bertatik bertara hobeto ulertzeko aukera emango digute. Nik gauza askorik gehiago ez dut esango eta dagokienei emango dietitza. Jakin dezazuen askok ezagutzen dugu, baina Álvaro Aragon bera historiagilea dela eta Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea dela. Museoan ez da lehenengo aldiz daukaguna eta eskerrik asko gure gonbitea onartu izanagaitik. Eta Ales Roteta bera Iurrita errota sustatzeko elkartearen kidea da, baina horrez gain Gipuzkoako erroten egunaren sustatzaile nagusienetariko bat dela esango nukenik. Hemen apunte pertsonal bat emango dizuet. Duela denpora bat, Ales etorri zitzaigunean eta komentatu zuenean museoan, banik hau egin nahiko nuke, errota hau da, eta esan nion, badakizu zein saltxatuan sartzen zaren, denpora pasada, baina aurkeztu dugu, eta benetan badakigu honen atzetik egondan lana, eta eskertzekoa da, berak egin duen alegina, eragile ezberdinak bildu gara, ekimen honetan, eta nik uste dut hori aipagarria dela, eta eskertzekoa. Ez dakit bere hitzaldian aipatuko duen, baina nik uste dut interesgarria izango dela abentura honen xehetasun horiei buruz ere aritzea. Besterik gabe, Álvarori pasako diotitza, eskerrik asko. Eskerrik asko. Arratsalde on guztioi, lehenbizi eskerrak eman nahi nizkioke Alesi, gonbitagatik eta San Telmo Museori. Egia esan, espalditik ezagutzen dut Ales, txikitatik ezagutzen gea, baina, azken urtetan berriro elkartu geha, Iurritan presa eta errotan kontuan inguruan, eta, gonbital luzatu zidanean, ni pozik egia esan, uste dut olako ekintzak egin behar direla, jendea nolabait kontzientziatzeko, ez da, errotan garrantziaz. Eta espero ezagun, aurtengo lehen ekimen hori horrek jarraipena izatea luzaroan behintzat. Eta nolabait ja, egutegian hor data bat gehatzea datozen urteetarako. Behintzat, COVID-ak eta kontu horiek guztien badizkigute behintzat. Nik pixkatatzera begiratuko dut. Dakizuten moduan, errotak askok esango dute, aspalditik, noiztik. Dakigula behintzat, Burdinaroan azalduko zaizkigu lehen eskuzko errotak, horrei gaina gure hiztegian jarri zitzaien izen bat edo, boluntxo, bolintxo, bolu, izen horiek pixkata dirazten dute jardura hori, adibidez, Oiartzunen badakagu boluntxo bat, induzketa gintzian eta hain zuzen ere Burdinaroko ustiategi edo leku bat azaldu zen hartan, ez da? Nik pixkak
geroago hasiko naiz, batez ere Erdi Aroan, hor ja dokumentazioa badugu, eta dokumentazioan agertzen zaigun referentziak izaten dira askotan gazteleraz gehientsuenetan idatzita dagoen moduan, molino, rueda, aceña, kasu hortan ja gurpila edo vertikala denean, gero ere azaltzen dira presak eta bestelako egiturak, eta 15. mendetik, nahiz eta gero esango dudan moduan, ohikoagoak izan gero, 17. mendean, jada badazkagu batzuk arrizkoak direnak, etxasa, kali, kanto, esaten den moduan. Oroar egurrezkoak dira, adibidez jartzan, igartzan, Beasainen agertu zen bere garaian, eta, galdu intzan, gehiengoa, uste dut, induztu zutenean, noski ja, aireakin kontaktuan hartu zunean, baina okerrez banago gordailun geratzen da horren arrastore bat. Garai batean, gehientsuenak horrelakoak ziren, egurrezkoak. Merkiena zen, gaina basoak bertan zeuden, eta errexena hoize zen. Arrizkoak egiten zian, baina hori garestilo izango da. Gero ikusiko dugun moduan, uholde direla eta hasiko dira egurrezkoak zirenak, gehientsuenak ja arrizkoak izaten, eta horren adibidetako bat, behar bada azkenetarikoa, ez bada azkenekoa, dago Jurritan, Ugaldetxo auzuan, eta oso osorik dago. Baina tamalez, ez dakite Alexek gero hortaz hitz egingo digun, Eusko Jaurlaritzak nahi du, uretako erakundek nahi dute deuseztu, edo ez dakik oso ondo azkenean zingo dute. Lastima izango litzateke, baina egin dezagon hemendik dei bat hori mantentzeko, zen ikuste dute dakagun ondaria dela eta mantendu behar dela, noski. Gero askotan gertatzen da, garai batian, eta ja ez dagonean, orduan txeazten geha, ez, nigarrez. Ezin danean ez arregin. 15. mendean, ja referentziak ugaldo egingo dira, gero eta gehiago azalduko dira. Hori izango da, noski, pixkanaka zabaltzen den seinale, gainean kontuta izanik, justu 15. mendearen hasieran populaketaren edakuntza bat ematen dela Euskal Herri osoan, beste lekuetan bezala. Orduan, hau gehiagoi eman bertzaile jaten, eta orduan errotak ere ugaldu egiten dira. Horren adibide bat, nahiz eta 16. mendearen hasia izan, Jurrita bera da. Justu horre dokumentazioan agertzen da 16. mendearen hasieran eraiki zela, Burdinolan onduan. Askotan, hori salbuespen bat izan daiteke, baina askotan Burdinolen ondoan zeudenak ez dira beti aipatzen. Orduan, hor ere, nolaiteko handika dakagu, ze askotan aipatzen da lekua, esan ez Burdinola dela, baina askotan ere Burdinolak errotekin batea agertzen dira ere, edo bestela agertuko dira. Jabegoan normalean, ahaldunek dute, ez? Aide nagusiek, monastegiak, udalak hasiko dira, 15. mendearen bigarren erdialdetik aurrera agertzen, eta baita merkatariak edo letradunak, ez? Administrazioan aritzen direnak. Kasu batzutan, norbanakoa da jabegoa, baina beste batzutan, gehiengoenetan, jabegoa partekatu egiten da. Gehien bat hori ikusten dugu aide nagusien kasuan, aide nagusiek izaten dute, baina aldi berean toki bateko auzokide komunitateak, ez? Partekatzen dute, eta orduan egin behar diren obrak eta irabaziak banatu, zatitu egiten dira, haien artean. Dena dela, esan beharra dakagu, aide nagusien jabego hori askotan usurpatze baten ondorioz gertatzen dela. Askotan ez dituzte jabego horren titulorik edo dokumenturik, baina denboran zehar ezarritako usadio edo ohitura horiek mantendu egiten dira. Nahiz eta gero, justu, 15. mendean, udalek horren kontra egin. Hasiko dira egiten horren kontra. Esanez, benetan hori usurpatzeak direla, ez dutela
eskubiderik hori egiteko, eta benetan hola horiek bertakoenak direla. Horren adibide bat, naiz eta Aide Nagusien kasua ez izan, da Hernanikoa. Hernanikoa hartu dut zegeo, ikusiko zuten moduan, 17. mendean berriro hartuko dut kasu hori. Ze nahiko adierazgarria da. Eta, bueno, nik behintzat ezagutzen dudan honenetarikoa da. Bueno, kasu hortan, Errotaberrin eta Zeagon, horrelako hitzarmen bat sinatu zen, Hernaniko auzokideen eta bertako Juan Martín de Ayerdi, eskribaoa zena, eta Urnietako Juan Pérez Elgeta, baita eskribaoa zena. Nunbait, Errotaberrin inguruan sinatu zuten akordio hori 15. mendearen bukaeran, eta gero 15. mendean, Zeagokoa eraiki zanean, Errota berri bezala eraiki zanean, sinatu zuten berriro bi errotei zegokiola, hitzarmen hori. Bueno, aro berriaren hasieran ja aldaketak ikuste ditugu. Hor Aide Nagusiek galduko dute boterea, pixkanaka, eta udalek indartuko dute beria, geroz eta indar gehiagorekin daude, eta hori horrela ikusten dugu udalek sortzen dituztela errota berriak. Ze hortik ikusten dute bide bat zergak eta diru irabaziak eskuratzeko. Gero bere udaletxiak edo egin behar diren obrak edo alkatea eta zinegotziei bere soldatak ordaintzeko modu bat delako ere. Eta modu hon bat eta iraunkorra, ezta? Orduan, bueno, nolabait askotan erosiko dizkiete Aide Nagusiei edo partikularrei edo monastegiei eta beriak ingo ituzte. Eta orduan, hortik aurrera gehien kasu askotan udal errotak izango dira. Aldi berean, udalekin batera baditugu beste protagonista batzuk, eta horiek izango dira merkatariak. Merkatari eta letradunak, hasiko dira ere jabego hori eskuratzen. Hemendik aurrera errotak edukitzea oso garrantzitsua da, ze suposatzen du zerga iraunkor bat edukitzea, baina aldi berean ere, merkatarien kasuan adibidez, kontutan eduki behar duzute, merkatari horiek ere itsasontziak dituztela. Eta adibidez, bere barkoak demagun ternuara bialtzen dituztela. Orduan, bertako eskifaiei jaten emateko askotan, bertan egiten dituzte jaten dituztenak. Besteak beste, garaian deitzen zana bizkotxo edo galleta. Da, garai hartan egiten zan nola garizko engrumo olako bat, 2 edo 3 aldiz egosila, eta hori gero itxas handitan daula jaten zuten, sagardoarekin batea, edo kasu batzutan ere ardoarekin, edo txakolinakin da bar. Orduan, hasiko da garrantzi izaten. Dena den, kasu batzutan, Aide Nagusiek auzi batzuen ondoren, eta erregeak berretxita edo txantzileriak berretxita, mantenduko dituzte bere eskubideak edo zenbait eskubide 16. mendean zehar. Dena dela, justu momentu hortan, esan dugu udalak indartzen ari dela, indar hori bermatzeko udalek egiten dutena da udal ordenantzak sustatu eta idatzi. Askotan, ohitura moduan erabiltzen zena, letrarekin edo idatziz jarriko dute. Ze idatzia geratzen den momentutik ere, garbilago daude gauzak, eta, nolabait sendoago da. Eta, kasu hortan, hasiko dira nolabait arautzen neurriak, pisuak, enkanteak nola egin, makila nola kobratu, alokairua nola egin, eta bar. Kudeaketari dagokionez, normalean jabeek izaten dira kudeatzen dutena, baina ez zuzenean, hortarako alokatzen dute edo kontratatzen dute errotari bat. Aide Nagusien kasuan, normalean beti zuzenean muineko edo konfiantzazko pertsona bat aukeratzen zuten, eta udalen kasuan izaten zen enkante bat, subasta bat. Eta orduan, berari egokitzen zitzaion tarte barterako, batzutan alokairua urtebeteko izaten zen, beste batzutan hirukoa, beste batzutan inkluso bizitza osorako. Eta errotari horrek
Errotari horren bete beharra, zan besteak beste, errota zaindu, konpondu behar bazan, eta makila kobratu. Makila zer da, irina egiteagatik, beste entzat noski, jendeak ekartzen zuen irina, garila irina bihurtzeko, zerbitzu horregatik kobratzen zitzaien 5% edo 6%, gutxi gora bera. Aldatzen da herri, baina, oro har horrela izaten da. Hau guztia gutxi gora bera oso ondo funtzionatzen du 16. mendearen bukaera arte, baina 16. mendean dator, edo gertatzen da mundu osoan egia esan, historiografian hotzaldi txikia bezala ezagutzen den prozesu bat. Da, 1300-etik 1850 bitartean eman zen hotzaldi ikaragarri bat, baina hotzaldi horrek ez du esan nahi temperaturak leku guztitan jaitsi zienak. Nahiko aldakorra izango da eguraldia, eta klima. Gaur egun bezala, egia esan. Bapatian temperaturak asko jaisten zian, geho berriz bapatian ere asko iotzen zian. Horren inguruen hor dakazute liburu nahiko interesgarria, Brian Fagan idatzitakoa, eta okerrez banagoaina hemengo liburutegitan badago, eta irakurtzia bakazute. Hor ikusten dezute, ze gertatzen da. Hotzaldi txiki hortan, bi goraldi egongo dira. Bat izango da, 14. mendearen erdialdean, 1358 inguruan, hau da, Izurrite Beltzarekin batera, eta hurrengoa izango da 1560-tik 1630 arte, gutxi gora bera. Eta tarte hori da guri interesatzen zaiguna. Gero, berriro, gertatuko da minimo demander, deritzan beste bat, 1680-tik 1730 arte, gutxi gora bera. Horri ikusten dezute, Gipuzkoako artxiboetan horren inguruan aurkitu daitezken zantzuak. Dokumentazioak esaten digu, negoak oso latzak izan ziela. Elurte ikaragarriak egin zitula, eta horrek galzoruk eta izorratu zitula. Eta gariak horrelako gaixotasunak hartu zitula, gorria eta galpiper. Hainbesteko izan zen, jendeak etzula illa ustarik jaso. Tardun, behartuta geratu zen, nola etzeukan garirik edo gairik ordaintzeko, ganaduan ordaintzeko. Eta horrek ere, suposatu zuen galera bat, nekazari askorentzat. Nekazari asko utzi zituzten lantzen ari ziren baserriak, askotan maizter bezala ere utzin zuten, eta beste bide batzuk aurkitu edo bilatu zituzten, kostaldera jun edo. Eta orduan, hor pobretze moduko bat gertatuko da, baina horren aurrean hasiko dira neurriak hartzen, ikusiko zuten moduan. Orduan, hor, hotzaldi horrek kaltetzen ditu garilak, baina baita ganadua. Hor jartzen du, mucha quiebra en el ganado menudo en esta provincia, porque se ha muerto mucha suma de ello. Eta bortzirien ere, ikusten dezute, 60. hamarkada horretan, ia 50 behi edo idi hil ziela, horren ondorioz. Esan dugun moduan gero, minimo mando hortan, horre pixkat ezberdina da, ez da inotza, baina gertatuko dira bapateko uholdeak. Uholde ikaragarriak egongo dira, batez ere 17. mendearen bukaran, eta 18. mendearen erdirera arte. Eta gero ere lehortiak gertatzen dira, eta gero bapateko, gaur egun ere, ez dakit irailean edo urrian gertatzen den moduan, bapateko ekaitzak. Eta orduan harria jotzen du, eta uztak bertan behera geratzen dira. Eta horrelako asko ikusten dira dokumentazioan. Konparazio bateako, adibide moduan, ekarri dizuet hemen Hernaniko kasua. Eta ikusten dezute zenbat aldiz, 1580-tik 1650 arte, zenbat aldiz egontzian uholdeak, zenbat aldiz
konpondu zuten Karabeleko zubila, edo beste zubiren bat, edo Hernaniko errotak, pilo bat. Orduan, bueno, endemikoa, nolabait esateko urte horietan endemikoa gertatu zen. Horren aurrean, pentsa dezakezute, uholdeak gertatzen direla, eta orduan, uholdek dena ematen dute. Horien artean ere, errotak. Eta adibide moduan ekarri dizuet hemen, Gipuzkoako zenbait udaletxek ezarritako zerga berriak, nolabait gertatutako suntxiketei aurre egiteko, besterik gabe. Eta modu bat izango da sisak ezarri. Hau da, jendeari zuzenean zerga kobratu beharrean, kontsumo zergak ezarriko dituzte. Hau da, kontsumon gainean, adibidez, ardoa, bakailoa, olioa, aragilea eta horrelakoen gainean ezarritako sisa. Sisa normalena izaten dira produktu horien balorearen 5% kobratzen da. Baina hortik udalek mozkin ederra hartzen dituzte, behar dituzten konponketak egiteko, batzutan hori zubilak, beste batzutan biriak eta horrelakoak ikusten zuten moduan. Orduan, honen guztiaren ondorioa zein izango da? Artoaren edakuntza. Artoa Amerikatik ekarriko da, ezagutzen zen, esaten da, lorategietan erabiltzen zela, geho hasi zirela erabiltzen animaliei, aberei jaten emateko. Baina, aipatu ditugu 16. mendeko bukaerako zailtasun horietan, zegaina izurrite beltzaren pasarte beharriak gertatuko dira, jendeak, nekazarik, hasiko dira probatzen artoarekin. Eta ikusten dute oso ondo funtzionatzen duela. Eta zergatik, edakuntza oso erraza izango da, alde batetik, errotazioa, ordu arte aplikatutako errotazioa ez delako aldatuko. Bigarrenik, etekin handiagoak lortzen dira, horri esker, hemen ikusten dezute, ia bikoiztu egiten da kasu batean. Eta gauza honena, nolabait, konparatuta gariarekin. Lur txarretan askoze hobeto da ekoizpena, artoaren ekoizpena. Pentsa hemen lur gehientsuenak direla buztina eta azidoak direla. Orduan ez dira berez oso lur onak gariantzako, baina bai artoarentzat. Artoa oso ondo moldatzen da hauetan. Hortaz aparte ere, hazia ere aurrezten da, ganaduaren ukuiloratzea bideratzen du, ze landarea erabiltzen da, aberei jaten emateko. Ez hori bakarrik, gainean laborantzak askotan partekatuak izaten dira, adibidez, artoa indabekin, edo, ez dakit, nola dira beste hauek, ez zaitateatzen. Kalabazekin, aldi berean lortzen dituzu bi usta, ez da? Gaina, normalean, sasoiko usta da, eta, nola sasoi ezberdinetan ereiten diren, artoa, garila eta arbila, kombinatu dezakezu. Gaina, artoak nolabait ere, usten dizu aukera ganadoa sartzeko, ganadoa kakaiten du artaburuak edo landareak jaten dituen heinean, eta ongarritu egiten du lurra. Orduan, ez da lugorrian utzi behar lur hori. Orduan, intentsifikatu egiten da produkzioa. Zein izango da artoaren edakuntzaren ondorioa? Hemen interesatzen zaiguna, bai gariaren eta bai artoaren ekoizpena hilo egingo direla. Baina nabarmenki, gero ikusiko dugun moduan. Eta horrek ekarriko du gehien bat erroten beharra. Hau da, gaina horrekin populaketa ugaldu egingo da. Espainian gertatzen denez bezala, Kantaurian, artoari esker, populaketa galerak ez dira inaundiak izango, eta justu kontrakoa gertatuko da. Populaketa haunditu egingo dela 17. mendean zer eta 18. mendean zer.
Orduan, jende horri jaten eman bertzaio. Eta gaina kontutan izanik, garilan eta artoan ekoizpena gora indutela, gero eta errotak gehiago azalduko dira. Eta hori da askotan ikusten duguna. Hemendik aurrera gaina, maizterrak eta baserritarrak ordaintzen dituzten errentak, ordaintzen dituzte ez bakarrik garila edo arta txikila leheno bezala. Arta txikila desagertu ingo da. Baizik eta ordainduko dute garilan, artoan edo babarrunan. Eta gizuten moduan babarruna edo indaba eta artoa Amerikatik etorri dira. Eta orduan, oso eraginkorrak dira. Aldi berean, bi eredu gertatzen dira edo sortzen dira Gipuzko mailan. Goierrin bat eta Beterrin beste bat. Eta honen inguruan hitz egin zuen Larramendik bere koreografian. 18. mendearen erdian, argi eta garbi ikusten daia, beak bereizten ditula bi Gipuzko horiek, ezta? Beterrin nagusitu da artoa eta batez ere ardilak. Eta Goierrin guendik, garila mantentzen da, eta abelgorriak. Hor nahiko garbi esaten du. Eta baita Beterrin ere mantentzen da asko, batez ere Pasaian inguruan, sagargintza eta sagardogintza. Horregatik gaur egun, Donostin inguruan, Urnieta, Hernani, Usurbil, daude sagardotegiak eta sagastik, eta nolait hori dator 17. mendetik, naiz eta jende askok hori ez jakin. Eta bertan gertatutako espezializazioa. Bizkaitar batek, Pedro Bernardo Villarrealde Berrizek, esaten du, garai batean ere, sagastik Bizkaian anitzak zirela, baina pixkanaka atzere egin dutela, eta batez ere Gipuzkoan zentratu direla. Hemen ikusten duzute, oso azkar, Arrasateko San Juan Bautista parrokeko amarrenean edo Tazmietan, badago hor liburu bat, hemen Gotzaitegiko egoitzan, eta hor, lehenengo aipamena artoari buruz ematen da, ez dut jarri baino hemen, ez da ikusten. Hor, marratxo bat ikusten duzuten 1576an, hortxe hori da, lehenengo aipamena. Baina, gero ikusten duzuten moduan, 17. mendearen bigarren hamarkadara arte ez da orokortuko. Eta hortik aurrera, konturatzen bazeate gero ja, 20. hamarkaderako ja parekatuak daude gutxi gora bera, artoa eta garila. Leheno esan dudan moduan, ez da artoa garila baino gehiago erituko dela, baizik eta denak parekatu iten dira, gero ikusiko dugun moduan. Hemen ikuste ez dute ere, pixkate zein izango da bilakaera, ekarri dute lekeituren kasua oso adierazgarria delako, eta ikusten ez dute, nola pixkanaka, garia haunditzen da, baina artoa horren gainetik. Eta gutxi gora bera, parekatu iten dira. Eta sagastik berriz atzere ingo dute, kasu hortan. Mantentzen dira, gutxi gora bera 18. mendera arte, baina gero desagertu iten dira. Pixkanaka. Hernaniko errotak aipatuko ditut, batez ere interesgarriak iruditzen zaizkit, zeleno aipatu ditugu, errota berri eta zehago. Nola intzan baitzarmen bat, Hernaniko auzokideen artean, eta Juan Pérez de Ayerdi, eta Elgetakoa, eta horien artean. Hor ikusten ditugu berriro, bi errota horiek, horra aipatutak. Aro berrian zehar, Hernaniko errotak horiexek izango dira. Pagoaga, Beku errota, Pikoaga, Ereñozu, Epele, Osinaga, Eziago, Karabel eta Franco. Justu 17. mendean, kontatu dudan Augustia gertatu ondoren, ikusten dugu, garai batian burdinola hutsak zirenak, hemendik aurrera ere, edukiko dituztela errotak. Irin errotak. Hau da, nola beharra dagon, esate dute, aprobetxatuko dugu ur korronte berdina, eta pixkat berago, onduan, errota bat eraiki, eta aukera dugu, burdinoletatik sobratzen den ura, erabiltzea, irina ekoizteko. Eta horrela egiten dute. Aldi berean ikusten dugu, 17. mende hortan,
errota berriak eraikitzen direla, Hernanin ere. Eta horren kasu dira Karapote, uste dugu, edo adituek edo ikertu dutenek uste dute gutxi gora bera 1645, 1649 artean eraiki zela, eta baita Osinaga. Gero, errota berri Urnietara pasa zen, bi udalen arteko hitzarmena baten ondorioz, 1611an, eta horregatik, nola ja, errota berri nolabait galdu zen, edo galdu zuten, Hernaniko auzokoek, Franko errotan sartuko dira. Eta Franko errota udal errota bihurtzen da. Hau da, udalaren partizipazioa eukiko du. Eta justu momentu hortan, 1624-tik 1650 arte ikusten dugu, errenta asko handitzen dela. Hau da, horrek esan nahi du, usta zabaltzen nahi dela, handitzen nahi dela, eta udaletxentzat hori izugarrizko diru sarrera badela. Eta oso interesa handia dutela bere ganatzeko horrelakoak. Inkluso, pentsa nolakoa zen hoien irabaziak, Hernaniko udalak planteatzen duela Franko errotaren azpian beste errota bat eraikitzea. Azkenean ez zuten egin, beste arrazoiengatik, baina horrek adierazten digu zenolako interesa. Askotan, suposatu izan da 17. mendea krisialdi garai izan dela. Nik askotan esaten dut ez dudalanik krisialdi hori inundik ikusten. Justu kontrakoa, da birmoldaketa garaia eta horren adibidea hau izan daiteke ere bai. Gero gaina horren adibidea eta errentagarria zela errota bat eukitzea, bada Zeago eta Karapote errotek errenten esku aldatzea anitza, 17. mendean zehar. Horrekin zesan nahi dut, ez bada errentablea, jendeak ez luke hartuko. Jendeak ez da sartuko errota bat kudeatzea dirua galtzeko, sartu iten zan, zergatik sartzen zan, etekinak ematen zitulako, beraz errentagarria zen. Orduan, aipatu dudan guzti horren ondorioa, eta nolabait lotzeko gaur egungoarekin, ekartzen dizuet hemen mapatxo moduko bat, nolait esateko, taulatxo bat, ikusteko 19. mendearen hasieran nolakoa zen nekazaritzaren, Gipuzkoako eta Euskal Herriko nekazaritzaren egoera. Eta ikusi dezaketzuten moduan, nahiko parekatuak daude, garila eta artoa. Herri batzutan gari gehiago ekoizten da artoa baino, baina gehientsuenetan artoa garian goitik edo gainetik dago. Ez distantza handia, baina, nabaritzen da kasu batzutan. Eta hori ikusten dezute ere, zenbait lekutan ere, handikan sagastiak badaudela, hori berriro ugalduko da 19. mendean, baina ez dut hortaz hitz egingo, eta baita zenbait lekutan ere txakolina. Txakolina gaina, mapa nahiko antzekoa da gaur egungoarekin. Enkarte Herriak, Zumaia, Bizkaiko kostaldea, Gipuzkoako kostaldea, eta hori da pixka bat, gaur egun aurkitu ditzakegun erroten arrastoak eta zergatila. Nik esango nuke 17. mendea dela nolabait aldaketa puntua, ezta? Erdi Arotik bazetorren nolabaiteko ohitura bat, justu 16. mendean aldatzen da hori, baina nolabait aldaketa nagusien momentua izango da 17. mendean, aipatu dugun hotzaldi txiki horren ondorioz. Besterik gabe, eskerrik asko. Eta hitza pasatzen diot Alesi. Eskerrik asko, entzuten ez? Eskerrik asko, Albaro. Aurkezpena oso interesgarri ditu zait. Nire izena Alex Roteta da, Oiartzungo Iurrita errotan jaioa naiz, eta Iurrita errotako elkartearen partaidea naiz. Hasteko eskerrak eman edizkiot San Telmo Museoari, eta bereziki agurtzaneri, hasiera-hasieratik konfiantza
eman diazulako, proposamena nahiko berezia zen garai hartan, baina hasieratik babesa eman diazu eta eskertzen dizut horregatik. Eta baita ere Alvarori, hasieratik proposamen hau aintzat hartu eta gaur hona etortzeagatik, mila esker. Nire aurkezpenak bi atal izango ditu gehien bat. Batetik, ikuspegi orokor bat emango diot gaur egungo errotagintzari edo Gipuzkoako errotari, eta bigarren atal batean datorren maiatzan 8ko egitasmoa azalduko dut, laburki. Ordu erdiko aurkezpena da, nik uste jarraitzeko oso erraza dela aurkezpena, imagina asko ditu, datuak ditu, orduan askar jungo naiz, horriz horri azalpenak ematen. Emaztea usurbiltarra daukat. Bordatxo tabernan, kafe hartuz, askotan arreta juntzait Gaztainaga baserri pareko biribilgunean dagon errotarira. Eta herritarrek ondare elementu honekiko daukan harremana nolabait beti izan dut buruan, ez? Pentsatu izan dut horri buruz, zer nolako erlazio izan duen herritarrak elementu honekiko, ez? Nik bi ikuspegi bezala ikusten dut, batetik ezagurre fisikok bakarrik kontutan hartu, harri bat besterik, ez da? Harria 140 zentimetro ditu diametroan, zabalera 18koa dauka, eta 15 zentimetroko zulo bat, eta konglomeratuz eginda dagoen harri bat besterik, ez da? Eta hortan gelditu daiteke bat, besterik gabe, ez? Bestalde badago, pixka bat gaian sakonduz edo ezagutuz, errotarriak elementuak adierazten diguna ere hartu genezake aintzat, ez? Errotarri hau honek hitz egiten digu garaibateko lanbidei buruz, inguruko historiai buruz, errotarri honek hitz egiten digu bertako geologiai buruz, herritarrekin eduki duen erlazioi buruz, herritarrek inguruarekin eduki duen erlazioi buruz. Orduan, bi ikusmolde hauek tartean nolabait esateko daukate nonbait kokaturik jakimina, herritarraren jakimina. Geroxeago, pixkat esplikatuko izuetan, egitasmoaren helburu nagusitako bat, herritaren jakimin hori nolabait piztea da. Ez da helburu makala, baina hori da pixka bat honekin lortu nahiko genukena. Eta hausnarketa hau, Gipuzkoako edozein ondare motarekin egin daiteke eta edozein hiribilgunekin egin daiteke. Gaur errotai buruz hitz egiten ari gara, baina beste edozein gairekin ere berdin egin daiteke hausnarketa hau. Gipuzkoako erroten gaurko egoera ezin da ulertu Antxon Agirre Sorondon liburua eta bere azterketa etnografiko eta antropologikoa ulertu gabe. Berak pasaden mendeko 80. hamarkadan Koldo Lizarralden laguntzarekin errotaz errota ibili ziren. Pentsatzeten bakoitzean ezin dut sinistu ere egin. Nik gaur egun interneta daukat eta e-mail mezu batekin jakin dezaket gutxi gora bera denbora oso labur batean Gipuzkoa mailan zer errota dauden eta nola dauden. Eta orduan Antxon eta Koldo ibilitzaran errotaz errota bakoitza bertako errotariekin hitz egiten eta errotan egoera aztertzen. Eta ikusten zuen bezala Gipuzkoan zehar guzti honekin topatu ziren. Familia ezberdinekin, ohitura ezberdinekin, balio ezberdinekin, guzti hau liburu hortan oso ondo jasota dago. Eta hemen azaltzen diren errotari sendi guzti hauek. 19. mendetik, berak 20. mende esan dudana, ez?
80. hamarkadan gutxi gora bera jasotzi dituzten, bildu zituzten orduko nolabait esateko hondakinak, ez? Bueno, Gipuzkoan zehar ikuste duzue, hor ditugu sendi gehientsunak, leku bakoitzean, errota bakoitzean, eta horiekin hartu emanean egin zuen guretzako gaur egun daukagun ondare bat, gaur egun dagoen erroten egoera ulertzeko ezinbestoka dena, ez? Esan da bezala, liburu hortan, Tratado de Molinología de los Molinos de Gipuzkoa, hauek zenbakiak besteik ez dira, baina gehien bat ikuste duzue, Gipuzkoako orduan 87 udalerri zeuden, bataz beste 7 bat errota zeuden, udalerri bakoitzean, eta 4 udalerri bakarrik zeuden inongo errotarik gabe. Beste guztietan, eta ikuste zuen Bergaran izugarrizko errota pila zeuden, baina ikuste zuen oso gauza zabala zela gure lurraldean zehar. Beste modu batera, zenbaki berdinak baino eskualdez eskualde, hor ikusten den bezala, errota kopurua egia esan, oinati inguru hortan asko daude, ikuste zuen, 30, 40 Bergaran, Urola garaian Azpeiti-Azkoitiaren asko zeuden, Donostialdean errota izugarri pila katalogatu zutiran. Zenbaki guzti hauek dira katalogatutako errotak. Hau da, bakoitzaren egoera, liburu hortan eta azterketa hortan zehazki aztertzen ditu. Honen, zenbaki hauen atzean, berak kasu batzutan izena aurkitu zuen besterik gabe. Beste batzutan errota inongo azpiegiturik gabe. Beste batzutan agian anteparakin. Dira nolabait esateko katalogatutako zenbakiak. Nolabait horri alde batean jartzeko moduan horrela okurritu zait, gero bukaeran berriz itzuliko naiz ona, konturatzen zaten bezala hor daude, abaltzizketatik hasi, eta azkeneko Zumarra gaino, hor daude Antxon Agirre Sorondok katalogotatuko herri eta errota guztien izenak, bata bestean atzetik. Hor azaltzen diren bezala denak berdinak dira, eta aurrerago bukaeran berriz itzuliko naiz esan bezala horri alde honetara. Nolabait gaur egun egoerara iristeko zenbaki gutxi batzuk emango ditut, historikoki errotan martxan edo errotan zensoa nolabait esateko ikusteko aztertzeko, daude erreferentzia historiko batzuk, eta ikuste zuen bezala, 19. mendearen hasieran, referentziatako bat esaten du 200 errota daudela, ez dakigu nola zeuden, baina, ikusi genezake pixka baita ere, Alvarok egin duen azterketan arira ez, hor ikusten da, ze garrantzi zeukaten errotek Gipuzkoan eta ze kopuru zegon. Gero, poliki ikusten da, zenbaki hori, nolabait jetxi egiten dela, eta berakada hori gero sakondu egiten da 19. mendearen bukaeran industrializazioaren, elektrifikazioaren ondorioz, ez? Historikoki horrela laburtu dut. Nik uste nahiko errez ulertzen dela eman, errotak sailkatzen balditugu, errotak mugitzeko indar motaren arabera, hau da, 4, izan daiteke goian ikusten da bezala edo elektrikoa, izan daiteke airez mugitutakoa, izan daiteke uraz mugitutakoa izan daiteke ibaikoa edo itsasokoa, eta bukaeraz giharrez mugitutakoa, izan daiteke giharra pertsonena edo animaliena. Orduan, sailkanbera horrela eginda eta 4 horiek kontutan hartuz, mendez mende, eta barkatuko jazu Albaro, ni ez naiz historiagile eta gauzak horrela simplifikatzea izan daiteke pixka bat, muy atrebido, baina horrela egin dut. Orduan, nire ustez, errotagintzan munduan nola esateko daude gehien bat 2 hito bezala, bat 12. mende inguruan ustez, eta da energia hidraulikoaren nolabait etorrera edo, ez? Ordura arte, edo eskuz egiten ziren gauzaz, edo animalien bitartez,
Eta 12. mendean gutxi gora bera, sartzen da energia hidraulikoa eta horren ondorioz, herritarrek erabiltzen du uran indarra errotak mugitzeko. Eta horrek nolabait mekanizazioak hartzen du, nolabait industrializazioa. Industrializazioan sorrera nik hor nolabait kokatzen dut, eta ikustezue 19. mendera arte nolabait esateko, nik ez dut horrela zer aipagarri jartzen, eta 19. mendean iristen zaigu energia hidrauliko, energia elektriko, ez? Eta orduan, hor nolabait esateko nik esango nuke, 19. mende arte, hor gorakaba dago erroten kopuruan, eta gero elektrifikazioarekin batera ja gainbera badator erroten kopuruan. Errotak motak kontutan hartuz, gehien bat gure inguruan eta gehien bat 13. mendetik ona ibai errotak dira hemen Gipuzkoan, gehien txunak. Itxasoz mareez mugitutako errotak Gipuzkoan nidakitela Antxonek 13 bat katalogatu zituen. Haizez mugitutakoak bakarra nidaki dela Donostian, eta nahiko berandu, 19. mendean haizerrota edo katalogatzen da edo identifikatzen da. Eta, gaur egun, kiloz nolabait neurtzen baldin baitugu errotak, errota nabarmenena gaur egun elektrikoa da. Errota elektrikoak egite dituzte irinak ogiak egiteko eta bestelakoak. Hor daude, nonbait gorderik, nigoan pixkat hasi naiz ezagutzen errota elektrikoak baserrietan. Baserrietan ikusi ditut garia ehotzen eta gero bertako ogia egiten. Eta hor dago hori ere bai. Askotan gelditzen gara hor errota hidrauliko horren ideiarekin, baina nolabait esateko errota mundua zabala da, ez? Nolabait azkeneko urtetan jarraipen bat eginda, Antxon Agirre Sorondok egindako azterketa horren ondorioz, Koldo Lizarraldek jakin naizun bere garaian, 2001. urtean egintzun azterketa, Antxon Agirre Sorondok garaian egintzun liburuan aipatzen dira 56 errota martxan daudela, Gipuzkoan. 56 horiek martxan daude eta egoera ezberdinetan. Batzuk etxerako egiteue irina egotu, beste batzuk kanporako, beste batzuk erakutsi egiten dira, baina ez dute irintzen ezer. Baina 56 inguru identifikatzen dira martxan dauden errotak. Eta Koldok hori hartuz berriz azterketa egiten du 2001an, ikusteko 56 horietatik zenbat dauden martxan. Eta berak, gutxi gora bera 25 bat, 27 jartzen dator, 25-27 errota identifikatzen ditu martxan, 2001an. Eta 2012an, eta hau da pixka bat, guk buruan daukagun errota hori, ez? Gipuzkoako errota tradizional hori, horrela laburtu den nola izateko, interesgarria da, agurtzanek esan du lehen, errota bat ez da bere eraikina, ez? Askotan pentsatu izan dugu, bi errotarriak, irina eta gehienez errotapea eta kitxo, ez? Errota guzti hori, ibai errota, hor ikusten den guzti hori da, ez? Ibaiaren kokapena, ibaian zeunetan ura hartzen duen, aprobetxatzen duen, kanalak ze luzera daukan, nundi nora doan, anteparan diseinua, errotabera, makinaria, errotapea, eta errotapetik gero ur hori berrizeren nola itzultzen den ibaira, ez? Orduan, nolabait hau erabili dut laburtzeko guk buruan daukagun errota hori, zorionez errota mundu hau baino askoz gehiago da, naiz eta hau dan buruan daramaguna, eta aurrerago aipatuko ditugu. Orduan, 2012an Koldori irakurtzen nion elkarrizketa batean, hartzion 2001. urteko berak egindako azterketa hori nolabait berriz egiteko modua behartzuela, berak hori faltan botatzen zuen. 2012an esaten zuen, nik identifikatutako 27 horietatik zenbat ote daude martxan, ez? Nik heldu inion horri. Bera izagutzen nun orduan, bere datuak interneten zeuden, eta berak egintzun esfortzu baino askoz gutxiagoekin, urte batzuk beranduago, azterketa berdina egin nuen. Orduan, ikusten zuen bezala,
1980an guztira 46 errota baldin bazauden martxan, 2001an koldok dion bezala 26, eta gero 2022an 29. Kontrastean dirudi, nola, 20 urte ondoren itxuraz errotak gehiago daude, ez? Hor, kontu zibide behar da zenbaki horiekin, zenbaki horren atzetik bakoitzan dago horrelako errealitate jakin bat. Azterketa sakon bat eskatzen du ikusteko errota hori benetan nola dagon. Ez da berdina segurunik errota duela 40 urte, Antxonek eta egin zuen azterketa garai hartan, eta gaur 40 urte ondoren errota hori. Ez du zertan berdin egon behar. Eta orduan, kasu bakoitzean, egin detena da, baitare koldon metodoa pixkat jarraituz, ikusi zer nola dagoen errota hori. 29 horiek nola dauden. Orduan, irizpidea ondorengoa da. Errota bakoitzan atzean, jakin nahi dut, osagai guztiak mantentzen ditun, alea irintzen duten etxekoentzat, edo kanpokoentzat, eta gero gainera ekintza kulturalak antolatzen diren. Orduan, hemen ikustu zuen lehenengo aurkezpen hontan, errota guzti hauek Gipuzkoan gaur egun hasiera batetan behintzat osori daude. Osagai elementu guztiak dituzte, zorionez, eta horren bakoitzaren atzean gai gera errota hori normalean behintzat martxan ikusten. Kontua horietatik irina egiten duenak etxerako gutxiago dielala. Errota batzuk noizean behin martxan jartzen dira, baino erakusteko eta ez dute berez irina egiten. Irina egiteak lan eta esfortzu asko eskatzen du. Ez da errezana uran paso ireki eta errotarriak martxan jartzea da. Baina horren atzetik lan asko eskatzen du, ze aukeratu behar da artoa. Artoa eta garia buruz hitz egin duzu, baina, klaro, artoa eta garia erabaki behar da nondik ekarri, ze baldintzatan ekarri, nola mantendu. Tolbara bota aurretik, zer egiten da arto horrekin. Artoa behin tolbara bota eta martxan jartzen denean, gero, zer egiten da barruan gelditu den irin horrekin. Orduan, errota martxan dagonean, eta ezagutu denek etxean, martxan dagonean 124 ordu, errota dijoa dezine. Dena dijoa oso ondo. Irina nola esateko errotan inguruan ondo lantzen da, eta normalen errotak berak, sistema bezala, mekanika bezala, oso ondo erantzuten du. Ze errotak, badakizue, errotarriak pieza handiak dira, bakoitzak neurrian arabera, baina izan daitezke 600 kilo, bata bestean gainea, distantzia oso txikiakekin, orduan mekanika horrek, eta gero dauka eje bat, eje horrek turtukiak bueltak egiten dutunean, sistema guzti horrek nolabait ondo kalibratua behar du, eta ondo funtzionatu behar du. Bueno, errotak gutxi funtzionatzen dunean, zailtasunak handiago izaten dira. Orduan, normalki, errotariak martxan jarri aurretik bi aldiz pentsatuko du. Hau da, beharra baldin badu dudeik ez martxan jarriko dula, baina nolabaiteko behar ekonomiko bat, edo subsistentzioko ez, beharrik ez badu, bi aldiz pentsatuko du, ze zailtasunak handia dira. Errota makinaria, eta ez zer esanik ez, presa eta kanala. Guzti hori mantendu behar da. Sistema hidrauliko guzti hori, guzti horrek ondo funtzionatzeko, lan asko eskatzen du. Ikusten zuen bezala, haratago joanik, kanporako irintzen duen errotak oso gutxi dira. Ikusten zuen, Deban, Lasturko errota dago irina ehotzen duena, Toberagile Azpeitian, Ibares errota Araman, Uegun errota Orendainen, edo Orendain errota, Olabarrieta errota eta Iurritako errota. Orduan, orokorren esan da hori da gaur egun irina egiten duen errotak kanporantz begira. Eta bukatzeko, kulturalki gaur egun
ate irekeak edo jarduera kulturalak egite dituzten errotak hauek dira, hemen azaltzen direnak. Hemen berri hona ditugu, ze gaur egun nik uste errotak gehien bat kulturalki, simbolikoki indarra handia daukate, eta hemen hor ikusten den bezala, ikuste duzu azpimarratuta daudenak errota publikoa dira. Edo udalen esku daude, edo diputazioen esku daude, edo parketxean esku daude, edo interpretazio zentroak hortaz, azkeneko urtetan, eta seguruna horregatik baita ere, kopurua nolabait berdindu eginda, edo ez dugu nolabait kopuruan galdu, hor esfortzu handia egin du erakundek. Eta asko dago ikusteko, eta zorionez, ikustezuen bezala, lurralde guzti honetan, hemen badago errota eta badago zer erakutsia. Orduan nik uste dut hau da berri oso pozgarria. Bueno, azkar pasako ditut ikusteko pixka bat ze itxura daukaten orain aipatutako errotak, ikuste dituzte Azkoitiako egur bideola monumentu multzo dotore horretan dagoen errota, Agorregiko errota, Agorregiko jartzen du, baina beko hori Antzuolako da. Antzuolako ezkerretan eta Agorregikoa eskubian txikiz, Aiakoa, Arrasku errota Oiartzunen, Elorreta Eskorietzan, Aramako errota Zegaman, Larruntzako errota Ataunen, Samiel errota Oñatin, Gazteluko errota, Fanderiako errota Errenterian, Uegun errota edo Orondain errota, Irari Bizkar errota Amezketan, gaur egun Pello Zabala errota bezala, zentro bezala jarri duena, Legazpiko Igaralde errota, Ibares errota, Igartzako errota Beasainen, Igarako errota Azpeitian, Lasturko errota, Kanpaina errota, Oñatiko Olabarrita errota, Igeribar errota, Ugaran, Helduainen, Toalle Azpeitian, Ilurrita errota, eta San Salvador bekoa Altzoazpin. Eta bukatzeko, Ugarte errota Amezketan, Txuringain errota, errota berri. Bueno, oso ikuspegi orokorra dago, Datuak pixkat kontuz hartu behar dira, esan bezala bakoitzaren atzean errealitate jakin badago, eta ez dut zenbaki huts batekin hori laburtu nahi. Baina, esperatu gutxinean ikuspegi orokor bezala baliagarra izatiaz. Eta pasako naiz, bigarren zatira, Gipuzkoako erroten eguna egitasmoa, ez? Pasaden astebukaran Larraulen elkartu ginen errotakintza gustuko dugun pertsonak, eta ikuste zuen bezala hor taldeko argazkiatea genuen, eta elkartu ginen pixka bat gaur egungo erroten egoera aztertzeko, eta datorren maiatzan 8ko erroten eguna pixka bat lantzeko, ez? Eta hor eskubitan ikuste zuen bezala, Gipuzkoako erroten egunan kartela hor laburtzen dira dauden parte hartuko guen herri guztiak, ez? 33 herri dira, 33 herri horietan 40 jarduera ezberdin antolatuko dira, 45 leku historiko ezagutuko dira, eta nik uste oso polita izango dela. Asmo azkenean, Gipuzkoa, nik uste oso ondare elementu balio handiko dela, gehien bat didaktikoki eta pedagogikoki. Nik uste oso erabiligarria dela, oso interesgarria dela, eta zentzu hortan nolabait Gipuzkoa gela bat aire librean bilakatu nahiko genuke, ez? Larrauen nion, eta lehen komentatu dugun bezala, errota ez da eraikin bat. Errotak nolabait labur bildu nahi izan dut, eta hori Antxon Agirre Sorondon liburutik ateratako elementu dira, etnografikoak. Errotagintzak hor dagoen guztia eta gehiago da. Errotagintzak teknologia dakar, zientzia dakar, harreman sozialak, hiztegia, baliabidei buruz hitz egiten du, energia ezberdina erabilei buruz, sektore ezberdinetan lan izan du errota batek, bilakaera asko izan ditu, konponketa
lanbideak ere bai, erroten inguruan, arginak, errotariak, konpontzaileak, bueno, errotan inguruan gai asko eta gauza asko aipatu daitezke eta pixkat nola esateko hau da, erabiltzen dugula parte hartzaileok pixka bat datorren maiatzan 8an, bere osotasunean gai hau jorratzeko. Mapan jarriz, hau dira tokiko parte hartzaileak, tokiko jarduerak, ikuste zue, Gipuzkoako ibai arro guztiak lortu ditugu, nolabait ekitalde honetan parte hartzea, Urumea eta Bidasoa gelditu zaizkigu pixka bat nolabait motel, beste ibai arro guztietan nik uste ekitalde politak antolatu direla, baina zoritxarrez aurten Urumean eta Bidasoan ez gera iritsi ez, hor gehiago sakontzera. Denetik dago. Dagoeneko hasie gara, pasaden ostiralean Gordailuan hasi ginen, lehenengo bisita gidatuarekin, eta Beasainen igartzan erakusketa badago dagoeneko, ekain arte, aste honetan ere badira ekitaldea, jarduera ezberdinak honen inguruan, eta egun nagusia berez, maiatzak 8 igande honetan da, esan bezala denetik dago bisita gidatuak, romeriak, talo tailerrak, mendi martxak, nik uste gauza interesgarri izango dela. Zoritxarrez ezin denetan parte hartu, baina aukeratu inberko du. Eta nik kultur paisaia bezala ikusten dut. Orduan, hor ikusten zuen bezala, ikusiko dugu kultura ondarearen zaharberritzea Eskoriatzan, erroten garrantzia herriko historian oinatin adibidez, ikusiko dugu azpiegituren ekoizpen, argindarraren, energiaren ekoizpena. Modu askotan ikusi daitezke errotaren ekarpenak. Orduan, nik uste gaia ikusten baldigun badugu bere osotasunean, kulturari egiten dion ekarpena nahiko garrantzitsua dela. Esan bezala, jadanik datorren igandeari begira badaude proposamenak, badaude ekitaldiak, eta bukatzeko pixka bat ingo ditut 4 edo 5 aipamen ikusteko pixka zea beraztasun dagon honen inguruan. Hau da, ez dezagun pentsatu berriz errota, betiko errota hori dela, artoa edo garia irintzen duena, hasteko esan, ondarea sustatzen duen leku eta erakunde asko daudela, hor ikusten diren bezala, guzti horiek gaur egun ondare hau modu batera edo bestera sustatzen dute. Ondarearen erroten garapena eraldaketa adibidez Errenteriako fanderian ikusi genezake, eta bere garrantzia Errenteriako historian. Lehen esan bezala, eta nik horregatik asko gustatu zait Albaron aurkezpena, errotak ezin dira ulertu bere testu inguruek gabe, eta kontutan hartu behar da artoa, garia, eta zertarako erabili diren errotak. Ez da horregatik, Igartu Beiti Baserri Museoan, maiatzan 28an antolatutako tailerra, nik uste oso interesgarri izango dela, guzti hori pixka bat ulertzeko. Baita ere, hau da pixka bat herritarrak ezagutzen duna, ez? Erroten nola bezateko emaitza edo. Taloa, ferietara juten gera eta taloa ikuste ditugu, jendeak galdetzen du eta talo honen artoa noizkoa da. Modu batu ero bestela gaur egun ikusten den pixka bat erroten emaitza hau da, hor ikusten ez duen hori, ez da? Eta hontan ere, elikagai mundu hontan ere, gauza asko esan daitezke eta azter daitezke, ez? Gozogileak. Errota ez da artoa edo garia irintzeko bakarrik. Eta Gipuzkoan, Antxon Agirre-Segorondok taula hortan ikusten zuen bezala, 19. mendeen bukaeran, gozogile guzti horiek zeuden Gipuzkoan.
eta batzuk falta dira taula hortan, Oiartzunen adibidez baita ere, 20. mendea hasieran gozogilea bazegon eta kakaoa ehotzen zen txokolate egiteko. Naiz eta errota jadenik ez egon, eta adibidez Zumaiako kasua da, Zumaian 1203. urtetik aipatzen da jadanik marea errota, eta 19. mendearen bukaera arte, hor ikusten duzuen bezala, hor egontzan, Elizaren ondoan, marea errota, eta gaur egun esan bezala ez dago zer. Baina nolabait esateko herrian izan duen garrantziagatik eta errekonozimendu bezala, aurten Zumaiako udalak bertan zegon lekuan, marea errota zegon lekuan, plaka bat egiteko asmoa dauka. Orduan ikuste zuen bezala, ondorioak, errotek daukaten ondorioa, naiz eta gaur egun ez egon, gauzak azaltzeko eta esplikatzeko eta gure ingurua interpretatzeko eta oso baliagarria dira. Esan bezala, kakao ehotu edo minerala, buztingintza, Zegamako zeramika tradizioa ulertzeko, errota politori hor dago, eta Zegaman maiatzan 8an baita ere antolatu da bisita gidatu bat hori ulertzeko. Eta lehen esan bezala, azitiko gira, gaur egun errota elektrikoak garia ehotzeko eta ogi egiteko. Eta bukatzeko, berriz itzultzen naiz hasieran erakutsi dudan horri horretara, berriz erorra azaltzen dira Abaltzizketatik Zumarragara herri eta errota guztiak, egitasmo honekin hasi gara pixka batzuk nolabait bisibilizatzen edo azaleratzen. Hor ikuste dituzue gorriz nolabait egitasmo honetan ikusi edo ezagutuko direna dira. Orduan, hasieran geneukan tonu berdineko orrialde hori, orain pixka bat nik uste nolabait ondarea bereizten edo ulertzen laguntzeko modua izan daitekela, ez? Eta bide batez esan bezala hasieran jakimina pizteko, ez, herritarren artean. Eskerrik asko denagatik eta mila esker. Ez dakit, galderarik egin nahi duzuen edo... Nik animatu denei parte hartzea, esan bezala aste honetan badira jarduera batzuk, tokiko jarduera batzuk, gehientsunak maiatzan 8an igandean dira, udalerri batzuk jadanik kartelak eta banatu dituzte jakiteko pixka bat zer egingo den, eta baita ere izena emateko. Izena nahi duenak garaiz daudete parte hartzeko eta ondareaz gozatzeko. Informazioa nahi baduzue gure webgunean ere, badakite parketxeko webgunean ere badagola, eta horra saltzen da, udalerri bakoitzean, zer izango dan, eta kasuan kasu, izena emateko zeintzuk diran bideak, eta holako informazio zehatza webgunean bila dezakezue. Besterik gabe, eskerrik asko, etorri zareten guztioi, eskerrik asko nire maikidei ere bai, eskerrik asko, Ales, eta bide lagun izan dituzun guztioi, ez da erreza horren beste eragile biltzea. Azken finean, adibide polit bat da ondarea, hobeto ulertzeko ondarea ez dela objektua bera, objektuaren inguruan dauden bizipenak, bizimodua, historia bera, mailan aipatu diren guztiak ere badala, eta ondarea izan daitekela elementu pedagogiko indartsu bat, izan daitekela gauza ezberdinak ulertzeko eta ikasteko aukera bat. Eta askotan, esaten da, zer egin behar dugu ondarearekin, kontserbatu mantendu
edo difusioa eman eta ezagutzera eman. Askotan ezagutzera ematen direne heinean, balorean jartzen dira eta hobeto zainduko ditugu. Eta uste dut adibide hau, Gipuzkoako erroten egunaren adibidea interesgarria izan daitekela. Nik badauka galdera bat, inor ez da animatu, baina nik, ez dakit etxera joateko gogo zaudeten, baina nik badaukat galdera bat. Aurtengo Gipuzkoako erroten orain arteko balorazioa, orain artekoa, eta datorren urterako ametsa. Ez da erresa, galdera. 2001 garren urtean hasi ginen kontaktuekin, herriz herri, lehenik errotariekin. Azkenean, bagenekin errotariak egitasmo honetan garrantzitsuenak zirela, beraiek gabe zintzala inongo planteamendurik egin. Orduan, pixkat beraiekin batzuekin hitz egin nuen eta beraien aldeko iritzia segituan jaso nuen, parte hartzeko. Eta behin hori bermatuta udalerriekin, udaleko teknikarekin hitz egin nuen ikusteko baitare beraien aldetik bazegoen babes hori, ez. Azkenean nik egitasmo honen nik usten dut emaitzarik interesgarriena eta sendoena dela errotari eta erakundeen arteko lotur hori. Lotur hori nahiko sendoa ikusten dut. Erakundeen apustuaren nik uste nahiko edo oso esango nuke irmoa dela. Hasiera-hasieran nire zalantzan dituen, nik mundu hau ez dut orain arte horrela bizi izan, eta niretzako sorpresa bat izan da. Nik banituen kasuak proposamena egin eta alkateak berak segituan deitu, esan ez guk parte hartuko dugu, baina bi aldiz pentsatu gabe. Osake, batzuk egia da, Gipuzkoa handia da, herriak mota ezberdinakoak, txikiagoak, handiagoak, errealitateak ezberdinak dira, ez da gauza bera herri batean errota bat izan, bi edo bat ere ez da berdina, ez da berdin kudeatzen, hori horrela da. Baina emaitza, eta hor dago, 33 udalerrik parte hartzea ez da gauerdiko ez dula. Orduan, balorazio momentuan nik uste hasteko ze hasi besteek ez gara egin oso positiboa dela. Gehien bat esandako konpromezu horiekatik. Niretzako konpromezu horiek beharrezkoak dira zerbait egin nahi baldin bada. Konpromezu horiek gabe ezin da zer egin. Eta bigarren galderari erantzun nahian, bide hontan gehien txuenok nahi hori trasladatu didate, nahi hori. Hau da, lehenengo da. Eta orduan kontuatu nahi zen, menudo marrón me metido. Zuk esaten zenian, kontuatu atza zertan sartu zeran ez. Bai, ikusten ari naiz, jendeak badokola gogoa, ikusten dula potentziala handiko, nik ala usten nuen hasieratik, baina gauza da nik uste izatea eta beste gauza da orokorrean jendeak horrela ikustea ez. Egia da, jendea egunean gure kontutara gaude eta ez da erresa arreta olako gauzei jartzea. Baina ikusten ari naiz jendearen aldetik erantzuna oso ona izaten ari dela, batzuk orain ari dira konturatzen ere, hau da, klaro, alez hau zein da, ez? Tipo hau nondik etorri da eta zertan ari da, ez? Orduan, batzuk orain hasi dira konturatzen, eta orain hasi dira nolabait baita ere gauza hobeto lantzen. Eta niri esan diate, beste urtei begira, gauzak oraindik eta hobe lantzeko konpromisoa hartuko luketela. Etorkizunari begira dagon behintzat jendearen disposizioa nik oso nahi ikusten dut eta aukera handiak, inkluso orain, gu ez gera iritsi denera. Herrialde esan bezala handia da, baina orain iristen ari diren kultura eragile batzuk esaten ari dira, eske hau honi eutsi bertzaio eta jarraitu behar da. Orduan,
Nik ez dakit, zer izango dan, partida. Igandean ikusiko du gauza nola ateratzen dan, ze emaitza dauden, jendeak bueno, nik hemen oso erantzun hona ikusiot jendearen aldetik, eta hori eskertzeko da, eta igandean neurri berdineko erantzuna baldin bada, hitz egin beharko da baita ere, bueno, denen artean ikusteko nola antolatu genezaken eta datorren urtei begira ze maiztasunarekin eta ze formatorekin, eta bueno, denago hitz egiteko eta zehazteko orduan, bueno, ikusiko dugu. Ez dago erabakia hartuta. Bueno, bai, itxaron. Bai. Ez aurrerago zan, hor daude errota... Mikrofonoan berriro esan, bestela ez da entzungo etxetik, barkatu, Lasai, barkatu. Eskerrik asko, hori hasieran oso ondo gustatu zait. Hori, Pasaian txon bat zegoela bat, Iparragirre. Hori, marea, horregatik hor dago toponimia aldetik, toki bat izen horrekin. Eta gero, Oinarbin da ona hor jatetxe gaur egunean daun... Bekorrota. Hori, sistema berdinekoa, ez da? Ez. Hor daude, nidakitela, beko errota, erdiko errota eta goiko errota. Azkeneko urteetan, 2018 urte arte usten dut, goiko errota zegoen martxan nolabait esateko osorik, hor olako aterpetxe bat zegoen, udalan esku dagoen errota da, baina 2018 urtetik nidakidela errota hori hor dago. Ez da ikusteko moduan. Errota horiek ibai errota dira. Zuk aipatzen duzun marea errota dago aurrerago. Herrirago hor, guan ez nuke gero esango izut, begiratuko dut dokumentazioan, baina aurrerago hor garai batean izan zen marea errota Hondarribian bai. Amuten izango zen bai, hor bazegon marea errota. Eta gero beti ni nabil toponimiak eta Bizkaian adibidez bolie satutena, hori zuke Oiartzun gori bolitxe edo esan dezu, hori lotzen da horrekin. Eske ni bizkaitar batekin, beti nabilen nola da hori Boliviako Bolivar, hori, Bolueta, Bolivar, eta beak irakasdea garrasatekoa, eta esan zian beak hori hasieran bola handi bat bazegola, garia txikitzeko eta horregatik handa atorkio izen horri. Bolie, bola bat handila omentzala, hasierakoa, eta bola horriken txikitzeko. Aurkezpenean nion, lehenko aste artean, Gipuzkoan Oiartzunen errota, Azpeitian Igara eta Bergaran Bolu. Orduan, Gipuzkoan bertan ere boluak baditugu, ekialdian, eta errota rotaretik datorren bezala, bolu muelatik dator. Normalean, burdinarokoak izaten zian nabiformeak deitzen zaie. Hau da harri bat, nolait oratu egin delna, pixkate zulatu edo, forma mateko. Eta horrein gaini, beste erreka harri batekin, itentzan eskuakin, ziatu. Igindu, eta hortik ateatzen zen. Hori intxurren atea zen, bat, zanolako harri bat, guatzen az gainea, zego arkitu genuen, ez genekin. Aitu ginean ostikoak ematen dugu guztian antxe, katan, eta bapatien etorri zen Peñalbert, eta santzun, oi, Dios, zer da, eta gu, hola, que has visto, tío, eta hartu zuen narria, buelta mantzion, eta ikusten zitzaion, forma, nahi formea. Bai. Ez dakit, izan daiteke hori, muela, edo, bueno, bola ere, bino, karo, hori zaila da esatea, nondik datorren. Izan daiteke muelaren deformazioa, edo, bueno, bere garaian nola beti erabili izan hori da harri borobil moduko bat hori egiteko. Bueno, ez dakit. Ni enaiz filologoa eta ez dizute ez era argirik esango, egia esan. Enaiz ausartzen ez dara.
Baina, bueno, jakintza zute, garai hartan horrelako errotak erabiltzen ziela, eskuzko errotak, agifromeak. Bueno, atorren urterako hor dago, hizkuntza, euskara eta errotak ere. Nik hor mahai gainean uzten dut. Bueno, eskerrik asko guztioi eta hurrengora arte.